Short Hike, Adam Robinson Yu garatzaileak sortutako esplorazio abentura txiki eta ederra da. 2019an estreinatu zen, PC, Switch eta PlayStation 4 plataformetan joka daiteke. Claire protagonistaren rola hartuko dugu, irla ederra esploratzeari ekingo diogu berarekin, hainbat pertsonaia ezagutuz eta hautazko egin behar txikiak betez. Arrantzan, lasterketetan edo voleibolean ariko gara. Xede nagusia, ordea, parke naturaleko mendi tontorrera iristea izango da. Horretarako, urrezko lumak bildu beharko ditugu. Hauekin, gure sasoia areagotu eta eskalatzeko zein jauzi egiteko gaitasunak hobetuko ditugu. Motza da, baina baita atsegina, divertigarria eta sarmagarria ere. Erabat aproposa, abentura lasaien bila dabiltzan jokalari horientzat.